2 hilabete. Bakarrik. Ordularia geldirik. Egun bat gehiago, ala egun bat gutxiago. Egunak joan, egunak etorri. Denak berdin. Zainetan dudan odola da, inguruan mugitzen den gauza bakarra. Erantzuten didan ahots bakarra, nire oihartzuna da. Zer da giltzapean mantentzen gaituena? Zer da liberatuko gaituena? Leihotik kanpora, begira, dena da dekoratu. Zauri batzuek azala urratu beharrean, begiak zabaltzen dizkigute. Zaindu gaitezen, bizitza da handiena.